azpitin bai bentzat, algo gala nahiko nuke bentzat. Eta zentzu horretan, bueno, ni gai hauen inguruen, eta bueno, Ezkerra Abertzaleko kide bezala, eta kasuntan Bilduko kide bezala, jarraituko den ere lanien, ez zuzen, bueno, proiektu eta laguntzeko, dagokidan lekuen, urte eta erdi eskaseko bidi geratzen da hemen, Aldundien ingurumen dolorra da antolaketako diputatu bezala, eta beste pasela dut horreko da, bizko da zergartatzen den, dakitena da, ba, nire lan nire bintzat, nire zau, ba, beste aurretik, beste inbat urtetan egon izen bezala, ba, no, saltxan, bintzat, jarraituko betela, eta dagokidan lekuen, ba, neure apur hori bintzat, emateko borondatikin horri biliko naizela. Ondakinen gaien inguruen, ez da bituri arrazoi ematen. Igual problematago bat izan daiteke horrela plantatzea, zer bestela oso zailera, aipatu dugun den bezala kontzatzen ustez, denborak arrazoi eman diezai holan, bezik lapelean, dira hola zango nuke, eta soluzio magiko ez dira existitzen, eta dano esfortzo txikilekin, alegia, auzolana, Euskal Herrian egin importanti izan den horrek, benetan horrek ematen dituela maitzak, eta denborak horre eman diezai hola arrazoien. Ez da bildu proiektu bat, hau da, azket binean, komunidade sinistia, herritarrengan sinistia, soluzio parte dela, soluzio magiko ere ez da dela, eta zentzu horretan hori nahiko nuke horrek ematea arazoa.